Nafarroko herri kirol jokoen azken jardunaldia eta finalak apirilaren 2 igandean goizeko 11etan hasita jokatuko dira Igantziko pilotalekuan. Halere, eguraldi txarra eginen balu, Zunbilako pilotalekuan izanen da azken saio hau. Martxoan zehar, Atarrabian, Olaztin, Ansoainen eta Etxarriaran atzen jokatutako 4 jardunaldietako emaitzak kontuan hartuz, Alebin mailako froga kombinatuan 27 taldetatik Andramari, 5, Araxes, Andramari 4 eta Ansoain A izan dira finalean. Igantziko 2 taldeak gelditu dira finaletik kanpo baita Baztango Basaburukoa ere. Infantil mailako froga kombinatuan berriz 9 taldetatik Araxes, Berriozar, Andramari 3 eta Igantzi izanen dira finalean. Kadete mailako froga kombinatuan berriz aintzineko 4 jardunaldietan erabaki da txapelketa eta Igantzi zuerdatu da txapeldun 4 jardunaldietan nagusitu ondotik. Ondotik sailkatu dira Araxes, Ansoain, Ansoberri eta Andramari. Sokatiran ere ariko dira infantil eta kadete mailakoak. Infantil mailako 5. jardunaldia jokatuko da eta Igantzin erabakiko da txapelduna. Kadete mailan aldiz 4 jardunaldietan erabaki da Sokatirako txapela ere eta Otxein taldea zuertatu da txapeldun. Ansoain, Inigo Aritza, Ansoberri eta Araxesen aintzinetik.